Borroka, maitasun eta traizio historiak. Beatriz Rubioren azalpenak, Estitxu Eizagirreren konpainian. Agur terdi, Beatriz, hemen gara berriz. Kaixo, Estitxu. Bueno, laugarren saio hontan, feminismoaren bigarren bai. Olatuan murgilduko gaituzu, sufragismoan, beraz hartuko dugu hegazkina, eta lurrartuko dugu 19. mendean eta Estatu Batuetan. Zer da, zerekin egingo dugu topo? Bueno, lehenkotain hori 19. mendean gaude, eta 19. mendea ezinbestekoa zaigu, 21. mendean gertatzen ari zaizkigun gatazka eta harreman guztien jatorria bertan dago. Bai, nazioarteko harremanak gatazken jatorria nolabait, koka dezakegu ia gehienak, atzera pixka botata 19. mendean. Ilustrazioa edo argiaren mendeak atzea gehatu dira, eta 19. mendean eko mende grisa da berriz ere. 20. beltza izango den bezala, hori bakigu, baina bueno, 19. mendean nahiko grisa, baina bai kokatzeko gaur egungo egoera ere nondi datorkigun. Eta antxe dazkagu 19. mendean, bueno, bigarren industriari iraultza, trena, garraiobideak, komunikabideak, pizkate, etana erraztu egin zan mugimendua, eta konexioak eta harremanak, baina batez ere ideologien garaia. Bai, hor dakago alde batetik industriari iraultzaren ondorioz proletariadoaren sorkuntza, proletariadorekin batera marxismoa, sozialismoa, hoiek hasiko dira ja lehenengo pausuak ematen, era berean iraultza burgesak, ez iraultza burgesekin liberalismoa, eta gori dagokiguna emakumeen egoerarekin lotuta, sufragismoa. Eta, bueno, zer da sufragismoa? Esateren kostaiten zait. Bueno, sufragismoa da bere sufragioa da boto eskubidea izatea. Orduan, sufragistak dira boto eskubidea dutenek, eta sufragismoa boto eskubidea bermatzeko mugimendua. Nola gizonezkoek ikusi dugun bezala, historian zehar sufragistak izan diren, eta boto eskubidea izan duten, ez dutearen borrokari izan behar. Baina, emakumeak bai izan degula borroka, batu behar izan degula sufragistak sufragio lortzeagatik, ez da? Orduan, sufragismoa da emakumeen mugimendua boto eskubidea bermatzeko. 100 urtez iraun zuen mugimendua, eta 100 urtez iraun zuen mugimendua izan arren, orain gutxira arte, testu liburuetan eta hezkuntza kurrikulumetan jasotzen ezen mugimendua. Mundu mailako mugimendua, 100 urtez, ez violentoa, borroka bai, baina ez violentoa, indarkeria minimo bat erabili zuena, eta emakume guztien arteko elkartasuna lortu zuen mugimendua, eta orain arte oso aintzastepen txikia izan duena. Bueno, 100 urteko borroka izan baldin bazan, garai hartan aldekoak gutxi eta aurkakoak izango zituzten dexente, edo nola? Bai, aldeko gutxi, ze momentu hortan, bai kontserbadoreak, bai liberalak aurka zeuden, Eliza oso aurka, baina mugimendu sindikalak eta langileen mugimenduak ere aurka agertu zian. Nolabait, beldur zian boto eskubidearekin batera lan munduan edo hasiko zan emakumea sartzen eta langileen baldintzak okertuko ziren beldur, eta gero Eliza eta mugimendu politikoak ere nolabait emakumeak boto eskubidea izatean hauteskundeen emaitzak aldatzeko gaitasuna izango genuken edo historikoki ikertu da, eta emakumeok ez dakiz horienez edo zoritxarrez, baina ez dugu bloke bezala bozkatzen. Emakumeok ez dugu bloke bezala hauteskundeen emaitzik aldatu. Eta, bueno, sufragismoaren barruan, aipatzen dituzu normalean hiru garai eta bai. Bi prozesu paralelo? Bai, azkenean, 100 urte, urte asko dira. Orduan, nolabait hitz egiten da, bi kokaleku ezberdinez, bi prozesu paralelo, baina antzekotasuna dituztenak, baina ezberdintasunak ebai. Amerikako Estatu Batuetako sufragismo edo mugimendua, eta Erresuma Batuetako sufragisten mugimenduak. Eta horren barruan, 100 urte horien barruan, bale, lehengo fase batean, ikusiko dugu data edo urte garrantzitsu bat, bai, nun mugimendua azten dan eta borroka azten dan,
1848-tik 1860-garren urte bitartean, handik eta 1900-garren urte inguruan hainbat lorpen lortzen dira, baina era berean lorpenak hain gutxi dira eta hain motel doaz non erradikalizatu egiten da mugimenduan, eta gero ia 20. mendea hasiera nolabait lehenengo eta bigarren mundu gerra bitartean, ba azkenengo fasea. Bueno, gaurkoan Estatu Batuetako sufragismoa da azalduko diguzuna, eta sufragismoa eta antiesklabutzaren borroka lotuta egon duzian. Bai, hasieratik emakume Estatu Batuetako emakumeen borrokak, lehengo borrokak izan zian independentzia gerra, esklabutzaren kontrako borroka eta sufragismoa. Sufragismoa eta esklabutza oso lotuta doaz. Lehengo emakumeak nolabait sufragioa eskatu zutenak, aldez aurretik esklabutzaren abolizioa eskatzen ibilizienak izan zian. Eta berriz ere nolabaiteko traizio baten ondorioz bihurtu zira sufragistak. Ara. Bueno, hori aurrera xago kontatuko diguzu, nolakoak zian sufragista horiek jatorriz? Maila ekonomiko aldetik, bai. Nolakoak zian? Bueno, danetari baldin bat zegoen ere, eta esklabuak zaldako emakume askok ere parte hartu bazuten mugimenduan, hor badago talde bat, kuakeroak edo ditzen dira, Amerikako, Erresuma Batuetako protestatek jatorria dutenak, Amerikara juntzienak, kuakeroak direnak, nolabait esaten zuten hori jainkoa edo zeinenkin zuzeneko harremana zuela, eta nolabait horrek baimentzen ziren emakumei ere erreberenda izatea, kristautasunean, katolizismoan gertatzen ez den bezala, ez da, bakarrik soilik apaizek eman dezaketela mesa, hauek ez. Orduan, talde hortan nolabait emakumeen egoera pixka berezia izan garaiarekin, garaian hartan pixka berezia izan. Orduan, haiek hasi zuten nolabaiteko antiesklabutza mugimendua. Eta hor badaude aintzindariak edo grinke, aizpak, baina badaude hiru emakume nolabait protagonistagoak edo ezagunagoak izan zienak. Batetik Lucrezia Mott, eta gero haren ikasletzat edo dizipulatzat jotzen dana, Elizabeth Cady Stanton, eta gero beste ba moderatuagoa, ja, bukaerarago, mendearen bukaerara, Lucy Stone. Gogoratu baditugu, ikusten baditugu argazkiak, agianen eritzek sartu aldu gero argazkiren bat, ez dute ematen mugimendu bereko emakumea, ze, kau, Lucrezia Mott eta azkenengo sufragisten artean 100 urteko aldea dago. Bai? Orduan, fizikoki eta irudia ere oso kurioso da. Orduan, Gero, bueno, aipatu duzu sufragismo eta antiesklabutza oso lotuta egondu ziala hasieratik, eta 1840-garren urtean Londresen egintzan esklabutzaren aurkako mundu mailako lehenengo kongresua. Eta ezer baino lehen iruditzen bazaizu, ba bueno, gaia pixka bat iradokitzeko ero, ba Nina Simoneren abesti bat proposatu dugu Eneritzek, oso gustoko omendu eta noiz nahi entzuten omendu. Zuri zer iruditzen zaizu Nina Simoneen mezua edo? Bueno, Nina Simon da mundiala eta izarra, baina aipatzearen Nina Simonentzako askatasun esan beldurreza. Ain't got no home. Ain't got no shoes, ain't got no money, ain't got no class, ain't got no skirts, ain't got no sweaters, ain't got no perfume, ain't got no love, ain't got no... Eta bueno, 1840-an gaude Londresen, esklabutzaren aurkako mundu mailako kongresuan. Zer gertatu zenan? Bueno, bat dauzkagu hori Ozeano Atlantikoa erdian, antiesklabutzaren talde emakumen talde hau, ez da? Lucy Stone, Elizabeth Cady Stanton, Lucrezia Mott, eta juten dienak Ozeano Atlantikoa zeharkatzen dute itxasontziz bi hilabetez, iristen dia Londresera, eta juten dia kongresura, eta sartu nahi dutenean, ba ez dite usten. Zergatik? Emakume izateagatik. Orduan, ba, batean topatzen dira, ba, Lucrezia Mott bat eta Elizabeth Cady Stanton ez dietela usten sartzen eta beraien manifestua irakurtzen. Eta orduan, bueno, saiatzen dira, baina ez dute lortzen, eta azkenean gizon batek irakurtzen du bilera barruan manifestua, eta beraiek daude kortina baten atzean, entzuten nola gizon batek irakurtzen duen beraien manifestua. Eta hori, 1840-garren urtean gertatu zen, baina, ni orain gogora etorri zait, orain dela 2-3 hilabete, Espainiako Futbol Federazioak egin zuela bilera bat zehazteko futbol femeninoaren arauditegia, eta argazkian agertzean 40 gizon. Ez zegoen emakumerik. Orduan, bueno, ba,
Eta bueno, ze ondoriotara iritsi ziren, ba, ozeanoan zeharkatu eta hitzartzerik izan ez zuten emakume hauek. Bueno, ba, konturatu ziren, bere emakumeak talde bezala, kolektibo bezala, nolabaiteko elkartasuna lortu behar zela, eta borroka nolabaiteko organizatua edo antolatua egitea. Bai? Hau da, beltzentzako eta esklabuentzako nahi esana, esan ez gertatzen emakumeekin emakuen kasuan, ez? Nolabait, besteentzat nahi esena, haientzat ez zuen inporta. Haiek ari zian esklabuen eta gizonezkoen eta emakumeen beltzen eskubideak defendatzen, esklabuen, baina beraienak inork ez zituen defendatu. Horrenaiteko batasun beharra, elkartzeko behar hori. Bueno, denbora pasatu zen, harreman horiek guztiak lantzen, jorratzen, data jakin batera arte. Mila sortzireun da berrogeita sortzi. Mila sortzireun da berrogeita sortzi, ezaguna, Marx eta Engelsek manifestu komunista idatzi zutelako. Bai, berriz ere goaz berdinara ez. Androzentrismo horren baitan, zer da ezaguna historian eta zer ez dan ezaguna historian, ez da? Olympe de Gouges, Wollstonecraft, hori danak ez dira ezagunak izan, mugimendu sufragista, ez dago testu liburutan jaso izan, eta mila sortzireun da berrogeita sortzian, Marx eta Engelsen manifestu komunista hogeita mar horri. Zenolako garrantzia izan zuen, eta denok zagutzen dugu, 1848ko iraultza burgesen ondorio liberalismoa ideologi bezala hartu zuen indarra ere ezaguna da, 1848ko iraultza burgesak, baina jende guzo gutxik daki, 1848an, parrokiatxo batean, Seneca Fallsen elkartu zirela Lucrezia Mott eta Elizabeth Cady Stanton deituak, 300 pertsona inguru, emakumeen eskubideen aldeko manifestu bat, idazteko asmoz, ez da? Eta bertan nolabait jaso zen lehenengo deskribapen bat, denen artean, zein zan emakumeen egoera, nolako zapalkuntza ekonomikoa zuten alde batetik, ezin zuten lanik egin, ezin zuten jabetzik izan, ezin zan merkatariak izan, ezin zuten kontu korronterik zabaldu, eta bestera zapalkuntza politikoa, ezin zuten botoa eman, ezin zuten beraien burua hautagaitzat aurkeztu, ezin zuten kargu publikorik izan, orduan, oi guztia, zer egin, hau da, deskribatu zuten egoera, baina arduan hildizan nolaitako bindikazio momentua, Mary Wollstonecraftek zabaldu zuen bidea, ez, bindikazioa, zer nahi dugu, hola zen dugu bizikun, nahi dugu emakume gisa, edo zein hiritarrak dituen eskubide berberak izatea, eta hortarako aldaketa egin behar zaizkio konstituzioari, eta aldaketa bitako bat izan behar du, emakume gisa, emakumeak, boto eskubidea izatea. Berez, eskatu zuten konstituzioari, Amerikako estatuatotako konstituzioari zuzenketa. Hori izan zen beraien aldarrikapena. Ze gertatu zen? Ba, aurreko ataletan gertatu zen berdina. Ba, 1876 urtean, 13. eta 14. zuzenketa egin zitzaiola konstituzioari, eta horrek lotzen dugu 1876 hasi ziren, ez da? Lorpenak iristen, aipatu dian, programantan aipatu diren borroken lorpenak, eta aurreko saioan zuk galdera plantatu zenien, ea ba, nork lortu zituen bere eskubideak bermatzea lehenago, ez da? Beltzek edo emakumeek. Eta Beatriz, zein da erantzuna galdera horrena? Ba, 13. konstituzioari egin zitzaion, 13. zuzenketan esklabutza debekatu izan, eta 14. zuzenketan nolabait esklabuen ondorengoak eta esklabu libreak amerikartasun, hiritartasuna lortzen zuten, baina ezan onartu emakumeen boto eskubidea. Eta emakumei sufragistek eskatu zuten, guazen borrokatzea, mesedez, ezin da onartu hau gure zuzenketa, gure eskubidea, boto eskubidea onartu gabe, baina hor esklabutzaren kontrako mugimenduko gizonek eta esklabuoiek uko egin zieten emakumeen eskakizunei, eta ezan onartu emakumeen boska eskubidea. Nola beraiek esklabutzaren kontra egin zuten, eta gero esklabutzaren kontrakoek beraien eskubideak lortu zituztenean, ez zituzten emakumeen eskubideak aldarrikatu. Eta berez ere traizionatuta, berez ere traizio bat nola baitere. Eta, bueno, emakumeen boto eskubidea noiz iritsi zen, edo noiz iritsi zen garaipena ehun urte sufragistek gintzutena. Ba, traizioa eta gero hor mugimendua erradikalizatu, bueno, bitan banatu zen, pixkate Lucy Stone geratu zen, pixkat moderatuagoa, baina Elizabeth Cady Stanton, berak erradikalizatu zuen mugimendua, berak oso minduta sentitu zen 14. zuzenketa horrekin, ezeskoa eman zinez eta antiesklabutza prozesuan lan handia egin,
ez zuen onartu 14. zuzenketa, iruditzen zitzaiolako izala bidezko emakumeentzako, zeinera Lucy Stentonek eskatzen zuen zuzenketa hori da bostu eskubidea, baina baita ere emakumeen dibortzioa eskatzeko eskubidea, semealaben kustodiak izatea, ezan bakarrik botu eskubidea. Orduan, borroka hori erradikalizatu egin zan pizkat Lucy Elizabeth Cody Stationekin, eta azkenan 1869 urtean Wyomingo estatuan lehen aldiz onartu zan estatu hartan boto eskubidea. Baina benetan noiz lortu zan bota eskubidea, 1917, 1920 markatu, lehenengo mundu gerra amaituta gero. Bale, hor, Wilson presidenteak onartu zuen azkenengo zuzenketa, konstituzioari, 19. zuzenketa, eta haren bidez emakume estatu batuarrek lortu zuten bozkatzeko eskubidea. Uh-huh. Baina, Seneca Falls bilera hartatik, 62 urtera. Hori da, 62 urtetara. Uh-huh. Eta lehenengo kongresutik ia 100 urtetara, ez? Borroka oso luzea izan zen. Eta hor, askotan terminologiare erabiltzen dugunean, eta nik neu baita, pizkat, kolonek Amerika deskubritu zuenean ere, esaten dugunean, eta jabelarrera geratzen zaigula pizkatola, nola kolonek Amerika deskubritu, baina Amerika ez egoenan koloniritxe aurretik edo. Ez? Ba, pizkator ere, esaten dugunean emakumei, boto eskubidea eman zitzaion, ematen du nolabait gizonezkoek eman zigutela, bozkatzeko eskubide bat, ez? Hola, opari bezala. Eta egia da hor, bai historikoki, lehenengo mundu gerran emakumeek egindako lana eskertu nahi ez edo eskertzeko asmoz edo klaudikatu egin zutela estatu batuetako presidenteek eta gero erresuma batukoak. Bai dagoela lotuta, emakume bapera lehenengo gerra mundialan, bai, lotura badago. Baina kontu zibil behar gara, hori eman horrekin, ez? Ematen du oparitu digutela zerbait eta opari hori, kako txartean hemen ez dira ikusten, opari hori da 100 urteko borrokaren ondorioa. Ez, uh-huh. Ez oparia, lorpena izan da. Uh-huh. Bueno, primeran, orain iritsi da gaurko saioa, eta urrengo saioan jarraituko dugu sufragismoarekin, baina erresuma batuan garatu zenarekin. Eta, bueno, gure irakurlei ze asmakizun edo ze amu botako diezu, ba, urrengo saioaren aurrekari moduan. Bueno, ba, beste heroinaren artean, Pauline de la Barre aipatu genuen bezala, orain beste gizon heroi batekin egingo dugu topo, John Stuart Millsekin, eta bueno, jakin nahiko genuke ea John Stuart Millsek zer egin zuen berezkontza egunean.